Petrolio gordina zuzenean erabil daiteke energia iturri gisa, labe eta galdaretako erregai gisa esaterako, baina hori ez da inolaz ere erabilera nagusia. Petrolio gordinaren osagaiak frakziotan bereizita lortzen den etekina asko zere handiagoa da. Haien prezioa gordinarena baino zenbait aldiz handiagoa baita. Findegietan petrolioaren osagaiak bereizteko erabilioi diren prozesuak onako hauek dira. Prozesu fisikoek molekulak tamainaren edo familia kimikoaren arabera bereizi besterik ez dute egiten. Ez dituzte osagaien molekulak aldatzen. Gehien erabiltzen den teknika distilazioa da. Lehenbizi, distilatu beharreko likidoa lurrundu egiten da, eta gero, Temperatura desberdinetan kondentsaturiko frakzioak bereizi. Prozesu kimikoen bidez molekulen egitura aldatzen da, bestelako ezaugarri fisiko edo kimikoak dituzten konposatuak lortzeko. Horretarako molekulen tamaina txikiagotzea lortu behar da. Haien austura, alegia, austura hori termikoa edo katalitikoa izan daiteke. Austura termikoa petrolioaren osagaiak temperatura haundian berotuz lortzen da. Austura katalitikoa lortzeko katalizatzaileak erabiltzen dira, utxik edo hidrogenoarekin batera. Horrela, produktu astunak, fuel olioa edo asfaltoa adibidez, produktu harin, gasolina edo gasolioa adibidez, bihurtzea lortzen da. Noizpait, prozesu fisikoak eta kimikoak aldi berean egiten dira katalizatzaileekin batera egindako distilazioak adibidez. Horrelakoetan, helburua produkzio unitatean eman beharreko urrats kopurua murriztea izan ohi da. Gaur egun, findegietako instalazioak konplexuak dira. Petrolio gordinaren ezaugarrien arabera eta lortu nahi diren azken produktuen arabera, instalazioen egitura eta konfigurazioa ere alda daiteke. Nola nahi ere den funtsezko prozesuak berberak dira denetan. Findegian erabilitako ekipamenduak era askotakoak dira, baina produkzio unitate guztietan ia berdinak izaten dira. Findegiko biltegian petrolio gordina tanga erraldoietan gordeta egoten da petrolio gordin hori, laborategian aztertu ondoren fintze prozesu nagusira pasatzen da, distilaziora alegia. Petrolio gordinak tangatik distilazio dorrera egiten duen bidean, hiru gune garrantzitsu igaro hori ditu. Bero trukagailuen helburua bi korronteren artean beroa trukatzea da. Unitatearen errendimendu termiko egokia lortzeko. Produktua egatzez ornituriko odi paketetik pasatzen da, eta kanpotik aire xurgatua edo aizagailuz bultzatua pasarazten da. Gezatze gunean, uraren laguntzarekin, petrolio gordinari dakarren gatz guztia ateratzen zaio, garbi-garbi joan dadin laberaino. labeak dira produkzio unitaten bihotza, zeren edozein prozesutan tratatu beharreko produktuak berotu egin behar baitira. Berotzeko labearen ganberan dauden odietatik pasarazten dira produktuak. Hor, erregailuetan erretako erregaiaren beroa jasotzen dute, eta irteerako keak erregailuetara doan airea berotzeko erabiltzen da labearen errendimendu termikoa hobea izan dadin. Distilazio dorreak findegietako oinarria dira, osagaiak bereiztea funtsezkoa delako. Dorrean, korronte bi jartzen dira kontaktuan. Batetik, bealdetik sartzen diren eta gorantz doazen hidrokarburo lurrunduak. Eta bestetik, burutik sartzen den eta beherantz doan likidoa. Azkenik, dorrearen burutik produktu harinenak daramatzan lurruna eta behaldetik produktu astunenak daramatzan likidoa ateratzen dira. Hori ez gain, findegietan amaika tresna eta makina daude. Likidoak leku zaldatzeko pompak, korrontearen presioa igotzeko kompresoreak, odiak isteko naiz irekitzeko balbulak, likidoak biltzeko era askotako ontziak, berotutako likidoak osteko dorreak, prozesu guztia kontrolatzen laguntzen duen kontrol digital banatua, eta zer esanik ez, segurtasunarekin eta ingurugiroaren zaintzarekin zerikusia duten tresnak. petroliotik milaka produktu lortzen dira. Gehienak industria petrokimikoaren emaitza dira. Findegiak merkaturatzen dituen ohiko produktuak onako hauek dira, ikus ditzagun. Gaz erregaia, metano, etano eta hidrogenoz osatua dago, eta labeetan edo lurruna eta elektrizitatea sortzeko unitateetan erretzen da, findegian bertan. gaz likidotuak, propanoa eta butanoa, etxe bizitzetan, industrian eta ibilgailuetan erretzeko erabiltzen dira. Irurogei eta berreun gradu zentigradu bitartean distilatzen diren produktuak dira naftak. Gehien bat gasolinak fabrikatzeko erabiltzen dira, baina pintura eta tindu disolbatzaile gisa, amoniakoa edo metanola fabrikatzeko eta industria petrokimikoan ere bai. Gasolinari prozesu kimiko batetik pasarazten zaio oktanazia areagotzeko, eta behar dituen gehigarriak eransten gasolina komertzialak sortzeko. Eunda berrogeta amar eta berreunda berrogeta amar gradu zentigradoko temperatura tartean distilatzen dira kerosenoak, eta normalean amar amalau karbono atomoko molekulak izaten dituzte. Gehien bat, egazkinen turbina motoreetan erabiltzen dira, eta zer txobait nekazaritzan eta berokuntzarako erregai gisa. Eun da irurogeita amar eta irureun eta irurogeita amar gradu zentigradu frakzioez osatuak dira gasolioak amalau hogei, karbono atomoko molekulak dituzte. Diesel motorren bidezko garraioan kontsumitzen dira gehien. Gasolio astunenak berokuntzan erabiltzen dira. Irureun eta irurogeita amar gradu zentigradu baino temperatura haundiagoetan distilatzen diren balio txikiagoko ondakin produktuak Fuel-olioak esaterako, erregai gisa erabiltzen dira industrian eta energia sortzeko zentral termikoetan. Dena dela, azken aldian, hain poluitzaileak ez diren bestelako erregaiak, gaz naturala adibidez, fuel-olioak ordezkatzen ari dira. Ondakin, astunetatik, argizariak, lubrikatzaileak eta asfaltoarek sortzen dira. Sufrea berez findegiko azpi produktua da. Ugari lortzen da eta hainbat gauzatarako erabiltzen da. Azido sulfurikoa lortzeko, kautxua vulkanizatzeko, nekazaritzarako, lehergaiak egiteko eta abar. Findegi askotan beste hainbat produktu ere lortzen da eksano eta eptano disolbatzaileak adibidez, hainbat kalitateko olio lubrifikatzaile, argizariak edo parafinak, errepideetan hain erabilia den asfaltoa, zuitzalgailuetan eta hainbat edaritan erabiltzen den karbono dioksidoa, eta abartu.